Esan nahi dudana da, espetxetik atera naizela Europako Giza Eskubideen epaitegiak erabaki bat hartu delako, erabakia zazpi epailetatik zazpi hartu dute, eta hau izan da. Funtsezko Giza Eskubideen urraketa bat egon zala. Esan behar dukat ere, ni espetxetik atera naizela, baina espetxean urraketa berdin-berdinak jaso dituzten pertsona gelditu diala eta beren egoera ere konpondu beharko litzatekeela. Arratsaldeon, lehenik eta behin esan beharra daukaguna da, gaur Xabier Atristain kalean egoteak erakusten duela berriro ere, Estatu Espainola ez dela zuzenbidezko estatu bat, ez dela benetazko demokrazia bat. Gaur Xabier kalean egoteak balio handia du. Balio handia du ikuspuntu juridiko batetik, baina baita ere ikuspuntu politiko batetik. Ez da lehen aldia, Estatu Espainola zigortua dela Europa aldetik. Kasu honetan, Europako Giza Eskubideen epaitegiak zigortu du Estatua praktika sistematikoa izan den inkomunikazio jarduerarengatik. Inkomunikazio egoerak oinarrizkoa den eskubide bat, hau da, defentsa eskubidea urratu ziolako Xabierri. Ez da aztu behar, inkomunikazio egoerak albideratu duela herri honetan milaka eta milaka torturatu egon izana. Xabierren kasua ez da, kasu aislatua. Egoera berean, ezaugarri berdinekin, beste hainbat eta hainbat euskal preso politiko aurkitzen dira. Guzti honek behingoagatik eskatzen du preso politikoen auziari irtenbide justu eta azkar bat ematea. Denak etxera ekartzea.